Kaixo, gu, Alain, Ibai eta Markel gara, eta gaurko egunean nire aitaren perretxiko maiztak egingo ditugu. Baina lehenengo prestatu egingo gara. Eta orain eskuak argituko ditu. Orain materialak eta osagaiak esango ditugu. Irabiagailua, espatula, labana, koilara, sardexka eta koilara txiki bat, edalontzi bat, sartzagina eta lapikoa. Osagaiak. Dirugiarra, galapen arrautzak, olioa, irina, salda, gaztaia, perretxikoak, katza, soja salda eta tipura eta berakatza. Lehenengo perretxikoak garrituko ditu. Eta orain perretxikoei oinak kenduko diogu. Eta orain oinak txikituko ditu. Oinak txikitu ostean bol baten jarriko ditu. Eta ondoren tipura eta berakatzarekin berdina egingo. Ondoren olio apur bat botako du. Eta orain tipura eta berakatza sartzagina botako du. Eta orain perretxikoen oinekin berdina egingo du. Orain irinezko koilarakada txiki bat botako dugu eta ondo irabiatuko dugu. Orain salda apur bat botako dugu. Gutxinaka. Orain soja salda apur bat botako dugu. Beste sartzagin batean perretxikon txapelak egingo ditugu, baina lehenik irugiarra moztuko dugu. Orain, behin irugiarra txikituta, sartzaginera botako dugu. Orain, perretxikon txapelak sartzaginean botako ditugu. Orain, bi koioaren bidez, perretxikoi buelta emango diogu. Orain, egindako saltza ontzian bota dugu. Eta irabiagailarekin irabiatuko dugu. Eta orain, arrautzak zabaldu ditugu eta perretxikoen zueletara botako ditugu. Orain, gatza purtsu bat botako dugu eta taparekin estaliko ditugu. Orain, irabiatutako salda botako dugu. Orain, egindako perretxikoak salda gainean utziko ditugu. Orain, gazta eta irugiarra perretxikoetan botako dugu. Orain, perretxikoak labean minutu bat sartuko ditugu. Eta hau da gure lanaren emaitza. Eta ze oso dagoen.